Zeri buruz ez zenuke sekula dokumentalik egingo, uste dut ez dauela gairen bat ezin leikena landu. Zer izan da elkarrizketatu batekin gertatu zaizun okerrena? Elkarrizketi hasi eta bateriri barik geratzie kamaran eta ez egotie beste bateririk kargeta. Eta zer izan da grabaketa batean gertatu zaizun okerrena? Okerrena istripu baten bitartez grabaketa ezin alizetie. Oso ona zara sukaldean, zuk ere jaten dituzu euro bateko hamburgesak, okurri du bez. Normalean kamera atzean egoten zara, txarto pasatu duzu elkarrizketa honetan, ez dute bereziki txarto paseu, baina egize da kosto biteatela kamera horrien ipintie. Dai? Alo? Buzu barriro itxi edo? Ez?